Beno hemen gaude EUNAM, Zepeko auditorioan, Jose Vasconcelos, eta hemen gaude Fermin Muguruzaren anaia, semea, Unai. Esan gaixo, eta nola iruditu zaizu Mexiko? Suelta ezazu. Zer gehiago kontatuko ahal diguzu? Impacto handia, gainera lokal hemen lagun bat, hona etorri zela, orduan neukan gogo asko ikusteko, orduan etorri nahi zena eta nola joan zara Mexikon? Pues duela egun batzuk, eta bakarri atzo egon nintzela Zokalon. Zokalon? Bale. Eta, pues, jate, baina janarian. Janarian pikantea da, ez da? Baina, pikantea gustatzen. Zer probatu duzu? Horrengo quesadillak, eta oso. Mole? Mole erakusketa iriko egoean, San Pablo Aktopan herrian. Oso urbila relatibuz urbila da hemen Mexiko. Bat delegazioa. Nahi baduzue, joan nahi baduzue. Barkatu, baina joan dugu. Vale. Horrela bukatzen da nire elkarrizketa Fermin Muguruzaren semearekin. Ni Sebastian naiz eta horrela egiten du gauzak.